Arratsaldeon Euskal Herria eta ongi etorriak Txorine sasoi honean saiora eta gaurkoan Jaione zorioneko gaude, ez? Konpaini honean. Hori da, kasu honetan Loregorri proiektuaren sortzaileak etorri zaizkigu, alde batetik Maialen Aristegi Sánchez eta bestetik Ane Narbarte Lasa, ongi etorriak. Bueno, zeren ingurun da edo bideratzen da zuen proiektua? Bueno, oso laburrean azalduta, Loregorri proiektua dago zentratua gorputz menstrualetan, eta bertan lantzen dugun nola handian esan da ziklizitatea eta hilerokoa. Bikain, hizketa gai importantea, garrantzitsu eta guztia gaurko errezetaren ondoren izango da. Bueno, saio amaieran izango ditu hemen gonbidatuk, bai Maialen eta bai Ane, eta honekin lotzeko errezeta bat prestatuko du, beraiekin hitzartutako da kasu hontan. Eta Alemania alde hortan edo, ohikoa edo oso estimatu den jaki bat ingo du. Kasu hontan da, indioiar medaioiak, hauek izaten die xolomoa edo hemen azpizun hori ez, indioiarrana izaten da, irugiarrekin bildu eta gero esnegain saltza atermateu. Hau, eramango du barazkin esparrura. Pixkat barazki jale, barazkikin, besterik gabe, barazkikin ningo du. Orduan... Beste aukera bat. Beste aukera bat da. Orduan, alde batetik aukera, erronka eta trebentzi ere bai. Ze olako jaki bat irugiarrea da makina eta harreta bar, esparru hortara ekartzean ikuste... Hor gaina, alemanak izan ziren lehenak, esango dute, ez? Tofu, saltxitxak, o ez dakiz zer, o hamburguesa veganoa, lehenengoak hori hasi zienak egiten, zango zuten, nola deitu aldiote? Eta Alemanian, debekatuta dago, antza, zuk saltxitxa bat, saltxitxa beti saltxitxa izan behar. Eta izan behar, ezin diozu saltxitxa deitu. Tofuarekin egiten baduzu, deitu behar diozu tofu zilindroa, horregatik honen jatorrizko izena da puten medaionen. Orduan guk tofukin ingo unez, tofu medaionen. Fenomenen. Eta azkenean beti izaten duna Txorienen. Barazki jalentzako aukera bat, eta danetik jaten dugunentzako aukera bat gehiago. Ze jan alditu puten medaions eta tofu medaions. Hoi da. Baina bakizo zer pasatzen den aurre iritzik eta aurre paiketak utzita, benetan gelditu gurekin, ze itxure aparteko izango eta igual ezingo duzu zuek dastatu hor kamaran edo telebistan beste alde hortatik, baina etxen itxen baldin baduzu benetan, emaitza da, kategoriakoa. Bai, probatu du, nik ez du probatu, baina bere etxean probatu dute eta antza emaitza, Ona da, zapore aldetik oso ona da. Orduan, emaitza bitu, ona izango du, baina nola egiten dau. Lehenengo eta behin ingo deuna da, hemen daukagu tofua, eta hauei ateako diogu zilindro forma, medaionen forma. Hortarako daukegu onako mozteko edo... Ero edalontzi batekin, ez badukazu olako molderik, edalontzi batekin berdin. Jatorrizko medaionenak zer dauken, gainetik irugiarren moduko bat. Guk hori lortzeko ingo deu, onako alberginia xafla fin-finetan moztu eta ingo deu gozatu. Ze ongaiukin edo, badaukegu kuminoa, hemen pipergorri hauts gozoa, daukagu hemen siropa, gozo puntu hori emateko baino gutxi, goiaratxo bat nahikoa da. Gero daukagu hemen xerez ozpina eta bost goiaraka da soia saltza. Barbecue puntu bat eman hori da. Barbakoa, zerbait. Hori da. Eta labea aurrez berotzen daukegu 180 gradutan. Beraz, nahi deuna da findu, moldeatzeko edo erresiarri nahi dugu hau, gero biltzeko. Bai? Ze medaionen da, irugiarrakin bilduta edo estalita olako zakutxo bat. Hortarako, labean sartuko deu, 5 minutu 6 gehienez. Bai? Bale. Honek ere, medaionenek batzutan, indioiar horren tarten eramateu zeozer. Tipula erregosia, edo zeozer, eramateu edo ontxoa, edo... Bale, guk ere bai, egingo deuna da, tipula erregosia. Karamelizatuta kasu hontan jarriko dugu hemen potxatzen, eta gero botako diogu panela azukrea, eta modena ospin krema. Hor gazigozo olako puntxoek izateko. Beraz, hori da jarriko dugu. Tofua jarriko diogu. Tipula eta gero ingo deu itxi. Alberginiakin, laben sartuko deu. Labean daun momentu hortan ingo deu esnegain saltza modukoa, esan bezala, barazkilalen esparrura ekarrita. Hortarako zer daukeun? Tipulatxa, zaporea mateko, erregosiko deu. Jarraian zer botako dizkiogu, xixa edo olako ontxo edo zein, berdin dio, daukezuena eskura.
Haue botako dizkigu, jarraian patxarra lurruntzen utzi, zu hola bizi-bizin, eta botako diogu almidoia, harto almidoia. Pixka rux modun edo loditzen denen, hemen daukeu soia esnegaina esan diteke, ez da esnegaia. Da krema lodia. Vale, ze hau arrotu esan ningo, ez? Osa, esnegaina... Gehiago, kosinatzeko erabiliko zen, krema bat izango zen, ez? Baina vegetala, kasu hortan. Hau botako diogu barazki salda bat, eta utziko dugu zu oso bizin murrizten. Eta pertsiko saltza bat dugu, ez? Hori da, eta gero, beste olako toke edo ukitu berde eta kurruskari bat emateko, azkeneko momentun, errukula ingo dugu chips modun edo frijitu. Orduan, bueno, nik uste lan asko daula, eta ni behintzat lanen astean. Errukula chips? Bai. Hori sekula ez dugu intxo horienen, behitu? Bai. A ber, azkenien erozein belar, ero ostorekin ero, labean sartu, eta erreta, ero frigituta, bueno, holan kurruskari puntu hori lortzen dugu. Eta hemen albakakin egin izan dugu, persiakin, kale asakin egin izan dugu hori, eta, bueno, kasu honetan, errukulakin. Eta, errukularen ikutu berezi hori, ondo. Hori azkeneko momentun, eta guain, denbora gehien behar dun hori, edo horrekin, hasiko gea kasu honetan, tipula potxatzeko, lehen pausukin. Karamelatzen, esan. Hoi da, zuritu, julianan moztu, eta hor oliotan jarri, gatzapur batekin izerditzeko, eta ja, azteko biguntzen, eta gero-gerokoak joango naiz azaltzen. Eta gero, hori. Bueno, eta gaur osagai nagusi moduen tofu daukau. Hau zein da, trinkoa, ero nola bestia? Bai, trinkoa. Melosoa, ez, hor, bueno, tofuetan bi tofuera, bi eratakoa daude, izango zen, trinkoa eta bestea, nola ditu? Erderaz sedoso. Bai, eta nola izango zen? Euskaraz ez dakit nola esango litzeke, baina, bueno, belakiantzako bat edo ez, hola. Bai, xamurra, egia da, bueno, ni Japonian eta izan ginean, aukera gehiago izan genuen jateko bestia. Holan, biguna ero esaten dana, eta desegin iten dagoan. Ez dauka, testura ezberdina da, eta, bueno, hemen ohikoagoa da trinkoa, baina jasi dira, ez? Esan dira zuen jaione, jasi direla hemen komertzio batzutan da... Dietetikatan aspalditik. Hauetako espezializatutako saltokitan aspalditik. Eta gaur egun, ia orokortu da, eta saltoki gehienetan, merkatu olako handioitatan edo eskuragarri ditu, eta gaina, bueno, ongi daude, esan nahi nizuke, portzio txikitan, ez galtzeko, ze bai badagaz bat, adibidez, pate bat itxeko edo olako erabiltzeie, kasu hontan, eta, bueno, ez iraungitzeko razkar edo oso ongi daude hola tamaina hortakoak. Bueno, tofuarekin lehen da bizi esateko, eta hau jende asko egiten duen, akatz bat da, ikusten dute horrela, eta uste dute, bueno, zeteitzen zaio, ez? Gazta, vegetala baita, ez? Eta horrela hartu, eta pusketa moztu, eta jan iten dute. Bueno, ez. Osa, tofua beti kozinatu indar da. Berdin da, ero egozi, uretan egozten sartu, ero sartaian frigituta egin, ero labean, ero arrautzestatuta, nahi duzuena, baina beti kozinatu indar da. Gordina, horrela bere hortan ezin da jantze, hori, bueno, nik herri batzuetako jaietan ikusi izan ditut, holan, ogitarteko vegetala, eta tofu pusketak hartu, eta holan, bere hortan sartu ogitartekoan. Eta hori, zeniko indigestoa da, eta beti, nahi eta nahi ez, gutxi bada ere pixkat kozinatu duen behar. Hori azken finean horre dauke zergaiti handi bat atzetik, eta da, delako lekale bat, eta lekale hori ez dauko zinatuta, gordinen dira. Orduan horrek emate jo zartako bat urdaiari, horregatik kozinatu behar da. Gero jente esango, ni parranda noenen kalimotxo eraten dute eta horrek kozinatuko gero Coca-Colaren azidoak eta ardoarenak eta ez da izan, baina ez, kozinatu behar da, eta ez, tontakeriak ez. Hor, bitxin nola asmatuko zuten, hori zenbat jakikin, eta hori nik uste dut, jaki gehienak erolako gauza raro guztiak asmatu direla kasualitate jazte izan ez? Hor, badao, teorien batero hor esaten duela, ez? Soja esneaz, azkenean, soja esnetik ataratzen den, soja esnea egiten da, eta hortik ataratzen den gaztaren prozedura moduan da, egiten dena ero moztu, horri kaltzio sulfatoa gehitzen zaio, eta egiten duena da, gazte ingo gaza moduan, alde batetik likidoa banatzen da, eta bestetik geratzen da sojaren haragia, o lortzen duguna, tofua, ez? Eta hori, bueno, berez nori alga gehitzen zaiona horren gatzak eta nazten dienean ero, hortik moztuta eta kasualidadez izango zen, ero naita, ero baterak. Ze garai batean,
nik uste dut, esperimentatzeko denborek ez zutela izango, kozinatzen ibiltzen zirenean. Hori gehi agian datatu ere ez, edo idatzi ere ez. Hori da, lortuko zuten, da beraiek hasiko ziren egiten, eta auskalo. Hori da, gaur egun agian patentek medio, izaten da ez, hau sortu dut, eta inork ez kopiatzeko, patentatu, R-a jarri, borobilduta, eta listo, hor dago, zehazki. Legunean horren inguruan ikusi non, gari batean 1915 eta 1920 urte horietan, hainbat eta hainbat jaki hasi ziren sortzen berrik eta hori, goseak eta erainda eta patenten burruka hasi zen, ez? Hor badao, egon zen, estatu kanal historia delakoan, estatu batuetan nola, zerealak, gozaltzeko zerealak jaten ditugunak, nola hasi ziren, da bi marka hasi ziren, da bate patentatu eta beste ez. Eta izoskiekin baita, zeinek izan zuen lehen okurrintzia izoski bat saltzeko makila bat sartuta, ez? Eta hor bi egon ziren, eta hor patenten burrukak eta egon ziren, eta mundu bat zala, horre jente biltzen zala, korrika zerbait asmatu nahian, eta patentatu nahian, gero, besteak ez kopiatzeko, ero zure ideia ez baliatzeko, ez? Eta oso dokumental politia gontzan horren inguna. Pentsa, olako bat tofun garaien. Gaur egun jakingo nuke, alako dinastiatan, patatin, patatan, honek sortu zuen, tatati, tatata, eta ordu ezkerotu, daukegu tofu erre. Baina ez, hori ez daukegu. Badakigu duela 2000 urte ja tofua jaten zala, eta guk hemen uste dugu zerbait berria dala, baina, peninsulan 1972 urtean ja hasi ziren ekoizten, eta gaur egun Euskal Herrian ere badauzkagu ekoizleak, eta nik uste dugu, ez dala, zerbait, tofua eta zerbait berria dala esatea jaione, eta jende gehienak naiz eta etxean agian ez duen erabili, ero probatu ez dut esango ez duen ikein, ze jende asko probatuko zuen, bada zerbait jendeak gutxinez ezagutzen duela, badaki dala holan, proteina vegetal garrantzitsu bat, ez? Eta hor barazki jalek eta hemendik helduentzako oso interesgarria dela, ze digestiorako eta ona da, eta proteinak sartzeko beste modu bat, ez? Eta hor, adimatetik aurrera, proteina sarrera behar dugun hortan, nik uste dut ondo dola. Alde batetik, bai? Alde batetik, bai. Baina beti medikukin eta dikukin konsultatu zeren, eta proteinetan eta kaltzioan aberatsa izan den bezala, isoflavonetan ere bai, eta mundu guziri isoflavonak ez zaizkion etortzen. Emakume guain goz ez beharrik. Oso ondo. Bueno, zer gehiago, tofuarekin, zer egin, errezeta pila. Postrak eta egin aldi, bota. Segundu txiki bat, hemen indeuna da mandolina. Ez da irugiarra. Ez ditzaun gauzak, bakoitzari dagokiona eta bere izenetik. Alberginia fin, ikusten duzuen bezala, moztu deu mandolinakin, eta azkeneko zati hau utziet, gero naski baten edo lako revuelto baten edo jandezakegu arraltzekin. Nei beldurra hundi ematen dit mandolinan xerratzea. Kontu izan, atzak bost dauzkeu, bestean beste bost, eta mantendu ditzagun. Eta mandolinakin, esan ni jatetxetan, astakeriak ikusi ditut, eta kontu zibilidara. Zorrotza die, eta berez, normalean ekartzen dute olako besteko gailu bat, eta azkenean betiko, lanean konfidatu iten zara, askar zara biltza, beti ibiltzen zara, enaiz moztuko. Gutxien espeduzun egunean, zast. Bestekoik ere, azken finen hortza dozki, gehiagi sartza eta klank arrapatzizo, orduan esatezu, kendu. Baina, hemen, orduan, esan bezala, xerratuta daukegu, eta hoen ingo deu, mejunjea, ingo deu olako ontzeko naski hori. Orduan, guzti hauek sartuko ditu ontzi baten nasi eta bertatik pasako ditu alberginia xerrak eta olako erreteilu baten labeko paperan gainen jarriko ditu esan bezala 180 gradutan 5 minutuz edo laberatzeko. Hemen jaione, denbora kontuan ibili behar, kontutan izan barko, ze gehiegi txigortu eskero, gero kurruskari geratu aldizio, lehortu eskero orduan behar ditu, moldea gaitza. Gure errezeta hontan, bai. Zu nahi baldin badezu esan bezala, irugiarri horren tekstura hori harrapatu, kruntxi bezala jateko, indezakezu gehiago txigortzen utzi. Edo, are eta hobeago 120 gradutara labea jaitsi, eta utzi, adibidez, 10-12 minutu alde batetik, eta beste, hoi da. Eta kurruskari jan, beste produktu. Eta beste itxure bat, beste kolore bat. Eta tofuarekin ez dugun esan bitu, gaztaren lehen oinetorri zei, ez,
jendeak gazta vegetala deitzen diola, bueno, jendeari gazta zarra gustatzen zaio moduan, tofu zarra bada, ero ondua, ero hori nola izango zanolako reserva hundi bat, eta horiek benetan usaia oso fuerte, nik usaindu ditut. Esate dute gero zaporean suabea direla, baina usaia bintzat fuertea badaukate. Nik Japonian usaitzeko aukera inolako merkatu baten pasatu ginen, eta itxura dauka, holan, ilunagoa eta holan, gaztazarra moduan. Usaia bintzat potentea, gaztazarrak zaporea ere potentea. Eta gaztazarra bezala harrak ditu? Gaztazarra autentikoak harrak ditu. Nik hori ez dut ezagutu, eta ez du probatu. Nik gaztazarra harrakin ez dut. Bueno, zuek etxen, zuek ezagutu duzue gaztazarra harrakin, harran atzetik ibilizate, harrapatzen idatzi txorienea bildua itb.eus, eta azaldu zigorri nolakoa den gaztazarra autentikoa. Ni probaten dituen gaztazarrak horren fuerte hazien nik uste dut harrak ere gerturatu etziela egiten dara. Baina, hori bada produktua galdu dara jaiona. Ez, egokitu inda. Bueno, baina hori da, baina hori lehengo gaztazarra gustatzen jendeari, gustatzen zitzaien jendeari, hori esate dute, gaur egungo gaztazarra, zan ezagun gaur egun gehiago dala publiko guztien. Horrati, egokitu. Nik nahiago dut oingo gaztazarra, zen ni lehengoa oso fuerte iritzen zitzaidan, baina bazeuden lehengo gaztazarraen maitaleak, eta esate zutera, gaur egungoa beraien gusturako suabea dela. Eta pixka da, zu esatuzuna, egokitu da pixkat, mundu guztian zagoela, pixkat suabetu eta ez izatea, esaten da, dinamita por pollos. Hoi taldea bat baseo, dinamita para los pollos? Alberto, esaten da, talde zeu esaten da, esaten da, asierre be esaten da, eta jone be bai, hemen ikusten da zehadin daukan jentiak, eta bai. Bueno, errezeta. Tipule, gorritzen, bai. Izerditzen, eta beste pare bat 3 minutu gehiago utziko diogu eta botako diogu panela azukrea karamelizatzen eta itxasten joateko. Bien bitarte hortan esan bezala pasako ditu, edo bestela pintzela batekin, baina nik uste hola gehiago hartzeuela, bai, eta azkarragoa. Eta ez da eskutzik intzetxu, sukalden eskutzik indu behar dira. Joen jende asko esango zu, bai, lehenko gaztara zaharra zan originala eta oingua eta, baina, zer da originala? Zer da benetakoa? Errea da makina. Erre da makina. Dana esbatuta, aspaldi, jaione. Dena da esbatuta. Badau zerbait olanen esbatzeko ero falta dana ero? Eonen da. Zer, ez daki, ni ez naiz sortzaia, ez naiz ingenero esaten dena, orduan, baina ze ongo da, auskalo. Eta egia da gero, zerbait berri ateatzen daren, saia izaten dala, ikuste oso eta esatezu. Baina, eta nola etzait okurritu lehena oneri hori tontakeri bazan da? Ni hori adibidez, pentsatu izan dut, 10.500 aldiz, bakizu zerekin, sagardoan honeako eskarziador. Bai, apurtzeko. Bai, kortxo horrekin. Bueno. Kortxoa, kasu honetan kortxoa. Bai, hori ateatzen dana eta gero geratzen dela. Hori da, zezemat eta sagardote egiten, eta etxetan labanakin haitu gea, olako bi tarte edo arrailoik iten, eta gero jata. Musika mundura eraman da, nire euskal lagunak musika taldetan da joten dutenak, eta gaur egon gitarra ikasten erazten zanean, zer eguste izuten lehenengo? Nirvana. Eta esate dute, Nirvanan estrofak eta oso erresa ziren. Baina bere garaian izan ziren, apurtzaileak eta berritzaileak, ez? Eta honek esatu, eta ni guri nola, berrota marrute hemen musika gunduan, da nola ezitzaigun otu, ero okurritu olako zerbait egitea. Bueno, hor bada, olako enpresa lider edo esan denezake hauetako bat, non ematen ditu hitzaldi ugari, eta berak esaten do. Zu ez bazara gai sortzeko edo lako ez, zeo zer puskatuko duna edo berri hori eman dezakena, ez izan berritzaile, kopiatu. Baina, kopia honak. Bueno. Aldalak, kopiatzea hori da, kopiatzea arte bat da, kopia honak eta txarrak egin aldia. Eta bida, musekin aizeala, hor dago adibidez, eta, tributuak izan datzezke kasu honetan, baino egan. Ez egan, hori baino talde bat handia. Bitu, nik gerora enteratu naiz, nik lehenengo euskal roka eta entzuten nuen da. Eta gero, izan nuen lagun bat hor kongi, eta arekin eska eta reggae eta entzuten hasi nintzen, ez? Horrekin bakusek ikusi nuen? Kortatuk, abesti guztiak beste talde batzuen hasien zen. Neugorriak eta kortatuk, eta, baina, onak, ze hori ere,
horre ere garrantzitsua da. Baina zen badaude, sarri-sarri eta ez da izar, sarri-sarri da txati. Txati. Hori zan Jamaikako talde batena. Eta beste hau ez da kortatuna, eta baino nola da, kuekua, ardo. Baina hori, nik uste parrandetako, berbenetako talde gehienak, horiek iadana izan dira, euskera eratutakoak, eta gaina, hori polita da, ze gaina, abestia, eta gaina oso barneratuta, eta guk uste du, gehiago zango du, Queenek, deno dakigu, Queenek eganeri kopiatzen zizkiola bestia. Hori horrela izan, saldiaz, forever. Bibotetik hasita. Hombre, Queenek bigotean izutzi zuen, Freddie Mercury. Saldia zehatik, hori argi da, beti danik. Eko bigotean hanen izin geratu ino. Eta kamiseta, eta galtza zurik, eta atuendoa, dena. Baina gero posea beste Queen beti makillak juten zen. Errege bezala. Baina saldiazek nola heltzen zuen mikrofonoa eta... Elegantzia. Bueno, hemen, sartu ditu gure Alberginia xerrak edo xaflak, esan bezala 5 minutu, ez programatu guainoa programatzea, eta hemen tipula, mesez. Lau sartuko izkio ja, Bai, oso finekin bai ditu, hori fintasunen arabera ere dijoa. Eta guain botako diogu panela. Panela azukrea, pixkat, altxako dugu hau ere karamelizatzen hasteko. Eta, gure tofuk. Hori izango da orduan, aldamenian emango duena, ez? Hau, gainen, hoi da. Orduan, ideia bat egiteko. Moztuko dituzu borobilakin. Eta hau, borobil horrek gero kozinatu eramango du, txapela hori, eta gero bilduko dizu... Opari gisa. Vale. Eta gero labera. Berriz, kurruskari gelditzeko. Izango da, olako, sorpresa, ez? Olako zakutxos, Eta horiek loditasunean findu ingo itxuz, ez? Bai, azken finen, maialen eta ane datoz, bi behar die, ez omen dain behar norbere buru aurretik, baina, niretzako beste bat eta azken azutzako laugarrena, edo aldera antziz. Maialen ane, zigorretani. El burro por delante, para que no se espantez. Bueno. Galdu inaiz, burro ditu dit? Ez. Mirari bai dino. Ez, hori norbere burungatik esatea. Gaur egun oaindik mani zikina hundie dau esateko nita nere arreba, nita nere ama... Bai? Ni ez. Baina Euskalduna ni ez dugu esaten. Gu. Gure etxien, dana da. Bai, hori beste gauze bada. Guk eta guk. Norkin do platera hori, nik eta nere amak? Beti azkena. Ni no, beti azkena esan da. Amak eta nik. Aionek eta nik. Horre ere autentikoa izan behar da, Autentikoa izatea, autentikoa zaila da gaur egun. Bueno, hor daude Instagrameko influencerrak eta badago jendea, bere garaian lehenak izan zienak hortan, eta hortaz bizi dienak, jakin izan zutela bere gunean, zerbait berria asmatzen, eta txak. Bea, berria asmatzea ongi dau, baino mantentzea... Hori zaila da, Eta ze presio da hori jaian, Pentsatzeta ondi izango dela, ez dakit, baina, tira. Errezeta. Hemen, tofu medaioiak edo atera ditu olako pasta moztaile batekin, eta bestela edalontzi batekin oso egiten die, benetan zindagizuet. Orduan, hau, plantxan markatzen joango ga, banaka. Eman alde bakoitzatik 3 minutuz esan bezala gordine da, naiz eta gero emango diogun laben azkeneko ukitxue, behar lituzke gutxinez 15 minutu guztira kozinatzeko. Gure honako alberginiak eginda daude, eta tanda guztietja falta ezaigu orduan denbora pixkat beharko deunez, utzi guztue guztia hau egiten eta bere alagia. Ikusten duzuen bezala lanak aurreratu ditu gure alberginia xaflak hemen daude, eta kasu hontan ikusiko duzu honako zakutxo hau ikiteko nola jarri behar ditu. Jarri behar ditu azken finen, 2 alde baten, azpin esan genezake, beste 2 gainetik, eta gero gurutze forma iteko, beste 2 alde banatan. Eta hori bildu, oparitxo bat izango. Hori da, jarraian. Tofu medaioi bat, hori da, bere denboratxo eman diegu. Hor, aizu, segundu bat, hemen iradokizun gisa. Bota. Tofua bezala hauntz gazta ere. Fuertegia. Gaur egun ikuste gure hau zapaiak entxalada hauekin ohituta dauzkegula. Bakizu ni hor pixkat hauntz gazta, gustatzen zaite, baina
oin ja pixka jetxia, baina egon zan momentu bat, pintxo guztietan dana hauntz gazta zegoela, eta gaina zan izen oso pomposoak, ez da, fua, musa, kipula, karamelatu eta hauntz gazta. Zaporea zen azeukan dana, hauntz gazta. Eta egia da, neurrian ibiliak hauntz gazta oso ondo dago, baina, holan, pixkat, ez dakit, gehiagi, ez da bez, hemen bainien jarriko nionan, jaione, eta horri gaztapusketa gainean, gero? Baita. Eta onartzen du, kipula eta gaztapusketa bat, ero hauntz gaztana, Oin indezu moduan, gehi hauntz gaztapunta bat. Jak! Nahi dena. Urtzeko. Kasu honetan, nahi dena. Bueno, ikusi duzu, zein den prozedura, beraz. Guk gure rezetaren kopiak eta imitazioak eta onartzen ditugu, Ze horiek ere, den jaien, onak baldin badie, ongi etorriak. Hori da. Hor askotan egia da be, esate du, ez da izer produktuetan ateatzen da zerbait eta beste batek atatzen du antzekoa, eta hori imitazioa da. Ja, baina ona bada, ero ona bada, zeatik ez. Nik uste gaur egun hori, markan asunto hori ematen dela gehien bat adin jakin baten, nera bezaroan batipat, arropakin eta bar, baina garai batzutan ere urrezte aldera eta imitazio horiek ere, onartzen diela ez. Gauza batzutan nik onartzen du zerbait, segun zertan behar da gastatu honean erori, baina beste gauza batzutan segun zertako behar da zuen, ez dakit. Gauza da, hor, olako sentsazio, emozio, olako ez dakit ideia kontra jarrik ondaitezke, markakoa nahi deu, igual ezin deu, eta bar, baina marka hori indunak ere horratzen ikerketa badao, lan bat, diru bat hori patentatzeko edo hori zurea dela babesteko, hori ere errespetatu behar dela. Hor ordenagailuen munduan da badago, ez? Bada marka bat ere oso ezaguna dana, eta horren ordenagailu batek edo zeinen 1000 eta piku euro balio dizu, eta agian antzekoa ero hobea ero dan beste marka ez hain ezagunak, baita ezaguna diela, erdia ez dizut esango, baina hor gauza batzutan marka ordaintzen dela, eta jente bat prest dago, eta ni hor, aizu, bakoitza libre da, hori da, nahi duena egiteko. Hori da, baina, hemen, listo, gure laugarrena, eta hau guain, labera dijoa, labea ez deu lehen itzali, bale? Esan nahi nuke, 180 gradu neuki deu, eta nola hau berriz sartu behar duen. Hau da gehien bat dana, batzeko eta berua zerbitzatzeko. Eta ez hori bakarrik, kanpokaldea pixka txigortzen joango da, ze lehen molda errexan nahi genuen, eta barrukaldea ere iten joango da. Ze tofua ere ongi indan nahi dugu. Orduan, hau barrura dijoa, ez deula, itzali esan ez, baina norbait hemendi pasa da. Katxilamar salada, y los peces de colores. Nien aiz izan, Jaione? Nien aiz izan. Bueno, saltzak ikun behar gara orain, Jaione? Ze politia zu irri fartzu ikustia. Ze politia, jaia, holan txek. Mandortzak. Hemen. Hortzak nundik, hortik hildako ekandik ero nundik. Mandoen kandik ez dira ez horretatik ero nundik. Ez, mandoen aginetatik atatzen omen dituzte, hori izan da, mitua da, ero egia da. Mitotizoz izan dezake, baina egitik ere asko izan dezake, segundu txiki bat. Hemen jarriko dugu. Hemen jarri behar dudan hortza astoana izango galerte jaso? Hemen, gure saltza, ez dakit, mandortzak izango dituzuen, no ez, baina, bueno. Saltzaiteko esan bezala, tipula txasexe ingo deu, jarraian botako ditu gure ontxo zatitxoak. Behin erregozi fuerte eta botako diogu patxarra, euki hor. Honako esne gain edo, ez, soia, kasuntan soia da. Olako salda bat, almidoia ere bai, eta dena loditzen utziko du. Bueno, oain zuk hartu hitza, eta, bueno, azkar mutu bargea, ze azkenen hor daude maialen eta... Zein duzi oin ondo da biela, eta, bueno, izorratzen bada, lasai. Jon daukagu hemen. Jon da, gure, ez da izo, dana daukagu etxean olako ingenierion batero, kuadrillanero, guk, hemen, zerbait buskatzen danen, badaude artistak, hartzen ditu olako zinta amerikarra, eta oso konpontzeko gai diela. Guk, kuadrillan badaukagu bat, bebai, bizikletan joten gaenen, joanan gurekin etortzen bada, lasai junan za horregun hortan. Normalen motxilan beti amateu bada espadako, ez? Bizikleta, katea puskatzen bada, konpontzeko, ez da izan. Eta eramateitu, nik egia esan, ez dakit erdiak konpontzen jakiko nuke. Justo pintxaso bat konpontzen dakit, baina zer gutxi gehiago. Baina badau jente bat hortako abila dala. Eta berdin da etxean hartu, eta erdi makiberdienak, eta
horre, ez dakit, olako soia krema batekin, eta olako letxua osto batzukin, da kola pixatekin hartu, eta itxe dizutela, zikadurra moduko olako pegamentu sekula askatzen ez da olako bat. Eta olako bat, kuadrea, eta egia da, Pirineotan egon ginenean, berarekin, bizikletan egon gertatzen zen, da, MacGyver, eta artista. Eta olako bat etxean eukitea ondo goten da. Bueno, gure etxen bakizo oitako nola deitzen zaien, ingeniero de Gurdibides de Estratas y de Putzuzulos. Eta bakizo... Olako bat etxean, importante. Bai, eta hortaz gain daukie, olako esan genezake burdindegiko edo ferreteriko kaxa osoa, azken jabe inglesak, bridak ez deiztela falta. Brida gabe ezin dute zerren. Eta zinta amerikana gabe ja. Nik, betu, egon da, zait, bakizuen zerrien haue gurpila pintxatzen da zuen nola dauden olako makiltxo batzuk, kanbiadoria. Batek kuadroa puskatu zuen, egon ginen Pirineotan, hartu. Olako bi katxarro kuadroan jarri, zinta amerikana, eta egun guztia bizikletakin gora eta bera, tarek iraun izuen. Olako MacGyver bat etxean izatea, gu lehen guzua daukagu olakoa. Makaritonan handia itzen zioten kuadriakoak. Are gartzen zuen, da, venga, motor bat aurkitu errekan, da kar bat egin zuen horrekin, 14 urtekin. Gero hartu, eta hasi zen argazki gintza munduan, eta surlaria nahi zituen argazkiak atea surlariai. Hartu olako kantinplora metaleskoa, moztu, sartu kamara batan barruan, gero hermetiko etxe, kasko batean zinta amerikanakein lotu, eta surlariai argazkik eta atatzen, da. Dena, berak asmatuta. Zate zuen, saltzen zutena, garestia eta txarra zala. Argazki kamara ur azpian sartzeko ere, karkasa bera diseinatu zuen. Bialdu zion olako materialak eterosi zituen, da olako jendia bentan, ze imaginazio, datanetako, abila dira. Bai. Gurdibides. Gurdibides de Putzuzulos y de Estratas. Olaxe, baina bueno. Saltza zelandoa. Ongi. Bai, hemen, beste olio txorrota txiki bat. Bai. Eta hemen nahi eran, nahi baduzue beste ontxo klase bat, edo beste perretxiko klase bat, bota, zuen esku. Libre. Orduan, zu, barrura, jak. Vale. Beste buelta pare bat emango dizkiogu, eta bi zigor. Esan. Gero elkarrizketa daukegu, bai. maien esertzeare lasai gauze ona izaten da, eta zu favorez errukula hori txigortu edo onako esan deun chips oik atera, hortako zartagi bat, kazo bat, hobe sakona izatea. Oliba olioakin, oainik eta goxogo atako die, baina bueno, tori. Vale, kilore oliokin bete eta frijitu. Frijitu, eta gero onako papera jarri, sukaldeko papera, pixkat olio. Zelan lo de las flores? Ze flores? Floreo nola esan diazu? Zer? Den labe itzatuta zeuenean? Me cago en la marsala y los peces de colores. Peces de colores. Honen nire atzamarrekin ez du funtzionatu nahi. Piztuta dago, baina... Kusi, Nola idozu? Ingenioa. Vale. Hemen. Eta txanda txikitan, ez? Batzu frigitzen? Bai, hori da, bitxadera hartu eta, ateratzen joan eta sartu. Vale. Hemen, oain gorritzen utziko deu, pixka, baino gero, benetan zu bizi hori emango diogu, Hortxe. Patxarra. Eta adibidezuk ingenio aldetik edo, ze esatea, zuk zehoze patentatu behar, baino plateran bat, liburu bat atera dezu, zuk liburu bat argitaderatuta daukezu zure errezetakin. Bai. Errezetak sortzen eta, kasu hontan, zure sormena alde hortatik ingenio hortik doa? Lehen ordu gehiago sartzen dituen, eta lehen baina oin buruan, egia esan hor buruan juten diola, hor pila bat. Eta ingenio, gaur lehen esan du, gehiena asmatuta dago, eta honi behintzat, errezeta bat sortzen duan, beti izaten da gehiago, ez? Toki batetan probatu duzunan zerbait, horri aldatu hau, gero horri, esatez, honekin ondo jungo zan, eta frogak eta itea, eta horietatik, gaizkitzen bat atertzen den, pila bat. Nik uste eta asmatza ez, zerbait asmatu dutenak, probaien zai edo saiakera, eta hori. Eta gaizki atatzen dienan, botatzen dana asko izaten da, lortu arte, ez? Baina, horre ondo goten da beste norbaitekin egotea. Osa, lantal hori jatetxetan da izaten da,
jatetxetan, eta ez bakarri, adriak eta hauek bebai, beraien lantaldea behar izate zuten. Ez da bakarrik egotea pertsona bat, ero eneko atxa bat bera bakarrik ez da egoten, hor lantalde bat atzetik dago, eta zuri okurritu ezaizun zerbait, ondokuei etorri alzaio, ez? Da zuk esan da, honekin astu, eta hori jatetxetan asko egiten da, ez? Gero, ematen da probatzen lantaldea eta eskatu egiten da, esatea, ez? Iritzia, ero beraiek nola moldatu, aldatu, ero horrela utziko dukete, ez? Eta hor, ideia berri pila bat ateatzen die. Eta, bueno, nik uste dut hori garrantzitsua dela. Osea, bat bakarrik ez izatea. Hemen, saltsa martxan ikusi duzu, Olako ruix moduko bat indeu azken finen almidoiakin, jarraian bota diogu soia esnegaina, salda, gatzean eta piper beltzean ondu, eta bain esaten dena kaina bikaina. Su altxa eta murrizten utziko deu. Eta bitarte hortan, zigorrek zeingo duen. Bai, hauek die, eskenean, bero-bero dagoenean, sartu eta atera, kusiko duen, olako txispazo potente batzuk botako ditu, eta sartu eta atera. Eta ikusiko zuen, nola kurruskari geratuko dien, baita txikitu ingo dira, eta ero garrantzitsua, olako plater batera, sukaldeko paperarekin atera, eta hauin alduzue baita, gaur labea piztuta daukagun, aukera beste izango zen labean egiteko baita. Erraxo bada hemen, Askoz eta beste kurruskari bat mantentzen doa. Guri utzi hemen burrukan errikuluakin. Hau murrizten eta ez aldegin, zeren eta esan bezala jarraian hemen izango ditun mintzagaiak besteak beste, dena bertara zentratzen dela, ziklikotasuna, gorputz menstrualak eta hilekoa. Bueno, inbarriko guztik inda, osagai guztik edo plateran joango dien olako elementu guztik inda da, alde batetik tofu medalloiak, bestetik errukula txigortuta edo kurruskari, salsare ine dau, eta hor baztertu duta utzi ditun edo hor genitun beste olako perretxiko txikioik ere gorritu inditu. Bueno, azken finen apaintzeko edo balio dizaguketelako. Orduan, oain plateraratzea besterik ez da falta. Hortarako, zuek nahi duzuen bezala, ze plateraratzeana mundu bada, ez? Eta zema buruko min ematen dieten sukaldari. Hori ere, lantaldea batu, eta venga, ideia bota, nola atera aldugu, nola ez, Itzein genduen horren ninguno. Bai, orduan, eta birrindu dezakezue, baina nahi bezala. Jarraian. Bai, holan polita. Bai, gaina oain udazken sasoikoa ez, perretxiko korri ikustegiela, altuera eta volumena ematea plateraratzeko sekretu haundinetako bada. Orduan, nola emango diogun? Gure belarrakin. Taldea da, zelan aldatzen den produktu bat, eta izan da, segundu batzu besterik ez, 10-15 segundu hor olio berotan, hasieran txispaso botatzen du olioa, baina gero atera, gazpixka bat gainetik, eta, bueno. Eta jarraian. Ze itxura. Nik uste dut, han eta gainera dut, hor, txintxo! Peces de colores. Oie! Etorri, hitz hori, gelditzeko etorri da, Ez dakit, zuk uste, oain? Bueno, a ver, dos carbonatos da... Hori bai. Beste azein zan, bat dago, beste botan genduen ero. Este invierno vamos a pasar rojas. Hoi zure usta da zigor. Hori batek esaten zuen. Este invierno vamos a pasar rojas. Eta hori, euskaldu batek esazio, eta erdeldura atibua behitze ziretea. Ba, hoxe. Hori zure usta edo zure lagunena, eta hau kasu honetan bi ona. Ze, itxura... Hortxe. Eta, bueno, kontatu bidea zure. Bat niri da, Bueno, gure tofu medalloi platerak prest ditugu eta gure gonbidatuak Maialen. Eta ane ere, hilekoa normaltasunez edo bizitzeko aldarrikapen hori sustatzen duen proiektua azaltzeko ere prest daude, ezta? Nondik sortzen da Loregorri proiektu horren beharra edo?
Bueno, hanetan hilagunaga txikitatikan, eta lexentetan itzin izan dugu hilerokoataz, eta alakoatin, hanek marraztutzen du, nik psikologia ikasi dut, eta orduan, hasi ginen bakoitzak ia ze eskaini posible zion, eta proiektuai, eta, hilerokoa ez asko itzin dugunez, esan, sortuko du zerbait ere bai, eta euskeraz. Eta kasu hontan topikoak aparte uzten dituzu, zer hor topiko ugari daude. Tipikoa izaten da, malaletxen da honen bat edo, hoi hilekoakin da edo hilekoakin zaude, olakoak lantzen dituzue, olako topikoak sartu dituzue, zertan oinarritzen dezate kasu hontan, zuen olako ikastarotan edo zuen proiektu hontan. Bai izango litzake, igual jungo litzake gehiago alde sozialetikan, Loregorrin esaten dugu, lantzen jugula alde bio-, sozio- eta ambientala. Orduan, bai izango litzake topikoana alde sozialan barne. Jasotzen jugun mezuak, nola eragiten diguten guri gorputzean, horrek nola eragiten duen gure hilerokoa bizitzeko moduan, eta bai, izango litzake alde soziala, baina beste esparru askore lantzen dira. Hilerokoa hilero da, kasu hortan ez, kontzientea gara, ziklikoa dela, menstrualak edo gehala. Konstiente batzuk bai, bestik ezain beste ez. Egila da kaula sartora hilabetero izan berroi 28 egunoik, ez da beti hola izaten, guk beti aldarrikatzen dugu oso garrantzitsua dela norbeak bere hilerokoa, bere ziklizidadi ezagutzia ez, eta hortik handator azken Loregorrire bai. Eta kasu hontan gure gorputzaren zikloak ezagutzea edo horren jabe izateak zertan lagunduko liguke? Autoezagutza. Azkenean garrantzitsuna nik uste dute dela falta zaiguna, gure burua ondo ezagutzea, geho beste gauza asko minak eta beste gauza asko egitatu alizateko, eta ezagutza hortatikan gauzak hobeto jun daitezke. Batzutan ere onartutzen da ez, minak eta onartutzen di, baina gorputza ezagutzek ere baliabide bai hartzeko edo balioko baligu. Horretaz gain, konpresa berrera bilgarrik ere iten dituzue, zertan edo nolatan sortu duzu hau? Bai, hasieran gure helburua izan dudanek esan du bezala gorputzetik paseatzeare bai ez, ez bakarrik aspektu emozionaletik, teorikotikan gorputzetik bai. Orduan, proiektukin hasi ginenin, bai konturatu ginen, blogean hasi ginela, gauza teorikoak lantzen, eta lakoaten esan gorputzare salto nola ingo dugu ez, eta esan visualkin ondo, non aurkitu zakegu hilerokoa, kulerotan edo konpresetan ez, eta guk erabili izan dugu kopa eta telazko konpresak, eta orduan animatu ginen guriak sortzea, eta inguruan eskatzen hasi zizkeguten, eta orduan animatu ginen ja salto ire ematea. Erantzun ona izan duzue, honekin? Bai, egia esan bai. Eta tailerretan zer da, nola izateien zuen tailerrak asteburutan, astez emakumezko eta gizonezko bat hurbiltzen da, honen ingurun ze jakiteko, edo emakumezkona da? Bai, gehien bat emakumeak egiten du, eta gehien bat emakumeak izan berrian ebai beti ditzen dugu gorputz menstrualak. Emakumean ideia hori bai, alde bate hautziz. Eta iten juguna dira, ateatzen dien bezala, esan nahi dut, ez dakagu ez estipulatu asteburutan izan behar dula, astean zehar, juten geha organizatzen, ideia botatzen, bota iten dizkigute ere bai, eta horren arabera, ateatzen juten den bezala, iten juten da. Herriz-herri, eskolatan, nun mugitzezate? Bai, leku ezberdinetan. Azkenean batzutan eskolatzutatik deitu izan dugute, egokituga, herri batzutatik bai, gure herrian lehenengo aldian ingen unide oso politxe izan duzen, baina, hanek esan du bezala deitzen diguten lekutik, batzutan udaletxo batzutatik deitu berrian, deitzen dute pertsonak behaiek, bane dutela sozia antolatu behen herrian, eta horiekin de harremanetan jartzen da. Eta aurrera begira, bestelako proiekturik honi gehigarri bezala edo sartzeko? Nik uste dut, argi dakagula nondik hasian, bukatuko dugunez. Orduan, ikusian araberan izango da, pixkat, indarra eman nahi ogula eskutan dakagu nahi, momentu enten, mino denbuakin, ez dakigu noa eramango digun honek, así que, erekia gaude gila esan alde hortatikan. Gero ere hor, bakoitzan bizipenak eta bat eta beste, zuek ere irabazten joango zate, ezta? Emakume bakoitza edo gorputz, zikliko menstrual bakoitza ere, mundu bat izango da. Bai, guk beti esaten dugu ikastarotan ematitxungu saiotan guk pila bat ikasten dugula. Azkenean, kolektibizatzeo bilatzen dugula denatik ikastia, eta guk oso ondo pasatziaz gain eta gure beharrak ere asetziaz gain, ez? Azkenean, konpartitze hortan pila bat ikasten dugula bakoitza dakan jakintzakin. Eta nun enfokatuko zenukete zuen ikastaroak bereziki zeinentzako
onena edo hau xurgatzeko izango litzeken hau da adinez, ez? Adinetan, gaztek, nerabek, gure adinen dena orokorren. Hilerokoa bizitzen duen edozein. Edozein. Bai, eta baita ere, esparru berri bat irikitzaigo adibidez, ez genula hasierati planteatua, igual oaindikan, gorputz menstrualak ez direnak, baina izango direnak, alde hortatikan igual lantzea garrantzitsua izango litzakela. Hori da. Orduan, igual lanketa lehenoztikan egin berko litzakela puntu bat arte, orduan hor gabiltza esparru ere pixka tanteatzen, baina berez, gorputz menstrual edozen. Eta berdin dia, adine. Adineak ez importa. Bikain. Bueno, platera hau izan da prestatutakoa, kasu hontan Maialenekin adostatakoa da, zer nolako itxura hartzen diozu? Itxura oso nada. Dastatzeko prest? Bai. Hor, izaten da topiko bat ere ez, olako hilekoa datorkigun garaien eta gozea eta areagotzen dela edo gozo mizke esaten dena edo topikoa da? Bai, eta ez, azkenean izan liteke, kanpotik jaso bat dugun topikoa dima, baina kaso gertatu liteke ala bizitzen zula, eta ala bizitzen batzu, holaxe da. Gertatu liteke bizilagunak olez bizitzia, jazta. Bakotxak bizitzen duen bezala, eta goxatu goi, eta... Hori da, orduan txokolatea eta olakoak... Jan lasai. Bikain, bida, bai. Bueno, honin, lotxari gabe, Hane? Oso nado. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Espero duk ere gure herrin edo herri guztitan ere zuen ikastaroak eta zuen hitzaldiaz gozatu ahal izatea. Eta zu badakizu bihar hemen izango garela beste errezeta batekin, beste hizketagai ugarirekin eta konpainia ezin hobegoakin. Beraz, muxo handi bat, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Erarte.